Kaixo, ni Joseba naiz, eta Euskaraldi honetan Belarri Press naiz. Ni txikitan A eredua ikasi nuen, nire familian gaztelera hitz egiten da betidanik. Laben euskera aberasteko aukera bat ematen zidaten eta horregatik aekan ikasten ari naiz. Sindikatuko egunerokotasuna euskaraz egiten dugu irizpideak, barne bilerak, komunikazioa, ba, niretzat sindikatua aukera bat izan da euskera aberasteko. Ni aurtengo Euskaraldian elebidun bihurtuko naiz eta etorkizunean ahoz bizi izango naiz. Laben, euskaraz bizi eta lan egin nahi dugu. Urte luzeetan landu ditugu erabilera sustatzeko neurriak eta langile asko gerturatu dira euskarara sindikatuari esker. Euskara gure barne funtzionamenduaren eta antolaketa kulturaren erdigunean jarri dugu. Lan zentroetan, euskara normalizatzeko neurriak borrokatu ditugu ekintza sindikalaren bidez. Orain, Euskaraldian, bultzada berri bat emateko momentua iritsi da. Lantegietan, bulegoetan, kaleetan, bizi euskara askatasunean.